Kaixo, Iker Villa musikari eta aktore barakaldarra naiz. Eta pantailan nirekin batera ikus ditzakezue. Iratxe González Morcillo, familia medikua, Portugaletetik. Teresa Lekunberri Laborda, etnologoa, Ortzaizetik. Maialen Arzallus, bertsolaria, Hendaiatik. Cristina Jacas Mateu, suhiltzailea, Soraluzetik. Amaia Nausia Pimulier, historialaria, Iruñatik. Aitor Servier Etxetxuri, bertsolaria, Azkainetik. Ainhoa Aiensa, supermerkatuko kutxazaina, Iruñatik. Eta Basilio García Mayo, udaltzaina, Amurriotik. Aurtengo Aberri Eguna oso momentu berezian datorkigu, koronavirusa dela eta denok etxean pasatu beharko dugulako eguna. Horrek hala ere, aukera eman digu eta aukera sortu digu Euskal Nazioaren eguna Euskal Herri osoan eta batera ospatzeko. Larrialdi honetan bizia galdu dutenak omentzeko, dolua adierazteko, zaintzan ari direnei edo gaixotasunaren aurka borrokan dabiltzanei gure esker ona eta gure harrotasuna bidaltzeko eguna izatea nahiko genuke. Azken finean, aipatu ditugun guzti horiei herri gisa, besarkada kolektibo bat emateko eguna. Aurtengo Aberri Eguna berezia izango da, bai uneagatik, bai egingo dugunagatik. Hau da euskal herritar guztioi egiten dizuegun deia. Lehenik, aberrieguna.eus webgunean, elkartasun mezuz osatutako argazki mosaiko erraldoia egingo dugu gaurtik hasita. Historiarako ikur bat, bidali zure argazkia ere. Bigarrenik, apirilaren 12an, Aberri Egunean, gure etxeko leiho eta balkoietan ikurriña eta nafar bandera jartzeko deia. Nahi bada, xingola beltzarekin, joan direnen omenez. Azkenik, eguerdiko 12:30etan, balkoietan minutuko isilunea hildakoen omenez eta ondoren txoria txori kanta abestuko dugu. Gaixotasunaren aurkako auzolan erraldoi honekiko harrotasuna eta aurrera egiteko indarra azaltzeko. Irratietan ere, ordu berean, kantu hauek jartzeko deia egingo dugu. Nahi duen eragile orori ekimenera atxikitzeko deia ere luzatu nahi diogu. Horretaz gain, norbanakoen atxikimendua jasotzen dituen adierazpena lantzen ari garela ere esan nahi dugu. Irakaspenetatik herri honen etorkizuna eraikitzeko hausnarketa bilduko dituena. Amaitzeko, euskal komunitatean dugun konfiantza erabatekoa dela ere esan nahi dugu. Ziur gaude une latz eta gogor hauetatik indartuta aterako garela. Herri hobe bat eraiki ahal izanen dugula. Askatasunez. Euskal Herria Batera!